Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, gravitazioaren legea ikusiko dugu. Gravitazioaren legaren formula horrengokoa da. F berdin G bider masa handia, bider masa txikia, zati distantzia berbi. Beraz, G izkia, 6,67 bider 10 ber minus 10, 11 kargatu newton metro berbi zati kilogramo berbi da. Hau beti, sistema internazionalean, hau horrela izango da. Gero, hemen ikusten dugunez, hau izango litzateke formula honek esaten dagoena. Kasu honetan, bi gorputzu ditugu, lehendabizi M masa handia, hau da, kasu honetan planetarena, eta bigarren M izki txikia, gorputzarena, hau pertsona bat izan leike, edo satelite bat, edo edozein gauza. Eta honek azkenean, gravitazio indarragatik, indar bat sortzen dio beruntz. Denok dakigunez, indarra Newtonen bigarren legeagatik da, azkenean, masa bider azelerazioa. Beraz, hau dana egiten badugu, ikusiko dugu, masa bider azelerazioa berdin geizki handia bider planetaren masa bider gorputzaren masa harkatu, zati distantziagoen arteko distantzia berbi izango da. Ikusten dugunez, M izki txikiak kendu ditzakegu eta A azelerazioa kasu honetan gravitatea kalkulatu dezakegu. Beraz, suposatzen badugu hau azkenean lurra dela, gu badakigu G zein dan. Lurraren masa ere kalkulatu dezakegu edo eman diezagukute. Eta azkenean, distantzia, hau da, erradioaren distantzia, azkenean suposatu behar dugu, lurra esfera bat izango balitz bezala hartu behar dugu, eta honekin kalkulatu dezakegu lurraren gravitatea 9,8 metro zati segundo berbi dala. Marten gravitatea, Marte gure planeta baino txikiago eta masa txikiago denez, 3,7 metro zati segundo berbi da. Oso garrantzitsua da, kontuan izatean pisua, berdin mg dala. Hau oso garrantzitsua da ariketetan. Beste gauza bat hau izango litzateke masa eta hau pisua. Hau da, gu mediku dela faten garenean eta medikuak esaten digunean zein da gure pisua, gu azkenean, normalean, esaten dioguna, esaten da, adibidez, nire kasuan 67 kilo. Baina ez, pisua beti newtotan ematen da. Beraz, medikuak edo esaten digutenean, egia esan, gaizki esaten digute. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.